nazionala 2015ean erorik gabe jarraitzen duena. Gaur bere hirugarren borroka lehiatzen du profesional mailan. Neskaboz klubaren eskutik 49.900 kilogramoko pisuarekin eman dugu merezi duen zera beroa!
eskerrik asko. Zer moduzko konbatia izan da? Zela konta? Ba, a ber, lehenengo bi asalto pizkat, ni, a ber, egun naiz pizkat urduri, baina gero urrengoak hobeto. Bai. Espero zen duena baino erresago edo... Zer? Espero zen duena baino erresago, ala ez? Ez, olakua, berdina. Gogorra zara. Bai, bestia bai. Bai. Azkenian toaia bota biherri izen dago entrenadoria, baina berak ez zeban nahi. Ez zeban nahi, baina eske inork ez du nahi. Hor egoten zarenean eta bestia toaia botatzen badu, azkenian zuk ez duzu nahi hori. Eta ze sentimendu hain? Ba, hori ondo, gimnasioan indoten dut lan guztia, ba, atera inda. Posik. Garra, zorionak. Eskerrik asko.